Kaixo Euskal Herria eta ongi etorri txorienera astelena du eta hemen Patrizia eta biok, beste aste bati ekiteko prest, errezeta berriekin eta pila bat konturekin, ez da batere? Bai, ekartza dutzu egu lan informazioa putxo bat, plater goxuak da, betikua. Bai, beti dana kosinatze besterik ez da izango, bakizu, gure azkenien da, gure zuzendari jaunak esaten moduan, Tolkien bat non kosinatu egiten dan, ero kosinatu gehi Tolkien, ez dakit, ordena ez dakit zein da, baina biak egiten saiatzen gara bintzat, aldan hobekien. Gaur errezeta berezi batekin gatorkizue, hemen, ez dakit, osagai hau erakutsi eta zuetako askok eta askok ez duzue ezagutuko, hauek arandoiak dira, nik errotak deitzen diet, oiaskoaren akasu hontan, eta hauek errotak gehiago, zentzu gehiago ikusten diote izenari, bere zentzua da, hemen sabelean sarreran izaketet dute oiaskoak, eta ehotzea da, errota baten lana egitea jaten duten janaria ehotzeko o birrintzeko erabiltzen dela. Hau normalean... Erak bai, nik... Bai, erak bai, hori da. Eraldoi, nik honek eraldoi eneukan entzun da, erak eta errotak bai, eta, arkumeanak egiteko asmoan neukan, baina hauek aurkitu nituen esan nuen, bera. Froga bat ingo du, ezberdina, prestaketa modua berdina da, eta hauek ingo dituguna, aurrena, azalduko izu eta errezetan nola ingo dugun, eta ero, pauso jungo gara errezeta prestatzen. Perfecto. Lehenengo, gure arandoiak uretan ondo garbitu eta irabazingo ditu. Gero, lapiko batean urez beteta jarri, eta egozingo ditu 40 minutuz gutxi gora bera. Botatzen duten aparra, kenduaz. Gordengo ditu, sartain batean erregosten jarriko du tipuleta eta baratxuria talpare bat, hauek ondo erregozi, patata pusketatan bota, utzi 5 minutuz erregosten, saldarekin busti eta 15 minutuz egiten utziko du. Gero, atera, ura kenduko diogu, gurina gehituko diogu, eta idiazabal gazta eta pixkatolan birrindu ondoren, azken momentuan ingo dituguna, gure arandoiak, ogi birrindu, perrexil eta baratxuritik pasa, frigitu eta kurruzkuri daudenean, gure pure berezi honen gainean jarriko ditugu. Orduan, lehengo eta behin, gure arandoi hauek. Hauek batzuk gustatzen zaie aurrena usain fuertea daukate. Bai. Vietnameko arrain saldan beste edo? Gutxi xau. Urbildu, usaia pixka badaukate, azkenean holako gauza badaukate. Orduan, ospinetan jartzea gustatzen zaio jende bati, 5 minutu. Nik urrotzetan garbitzarekin nahikoa. Gero, kontutan izan... Garbitzeko eta usain hori kentzeko. Eta gero behin goitugona da hori bai, uretan irakin. Hau prestatzeko modua daude guk frigitu eta inbar baituzu gukingo du moduan, aurrena egozi eta ero frigitu. Bestela saltzan ere prestatzen dira, eta saltzan izango zen, lehengunean egin genduen gixatua bezala, ez? Haragi gixatu bat izango zen moduan, barazkia jarri erregosten, gero bota bertan, busti ardoarekin, busti saldarekin, eta gero utzi, 40 minutu ordu betez, poliki egiten xamur-xamurregon arte. Honek, arkumianak ez dakiz ema balixo dauen, ez da sekula erosi, jan bai, baina ez da sekula erosi, baina oiaskuanak bakit, euro baten da ibiltzen diela holan horrekontzixak, txakurra erosten dut. Txakurra dago ona? Bai, holan txakurra jate ditu gordinik eta pila gustatzen dako. Baina egisa da, oiaskua garbitzerakoan eta holan, etorten dionek, edo ia horreitan kenduta, ez da? Nik noiz bai zabaldu izan dute oiaskua da, ez suertatu. Oiaskoa, normalean, gibela bihotzatan kendu iten diote, barrenak kendu iten die. Arategin baten ero eskatzen bozu, oiaskoa ekarria lortu alduzue denekin, baina gaur egun gehien saltzen dituzten aia, barrenak eta garbituta saltzen dituzten. Hori bai, holako bandeja txotareta. Eta, bere egunean, zien holan egunero jaten zan gauza bat, honek errotak, bai arkumianak, bai oiaskoanak, bai ontxe, erraiei pasau jake ez dela inbeste ikusten da apurtxo bat ahaztuta moruan geratzen diela, ez da? Bai, jendiak egia da olako gauzak, ero ez dakizki kosinatzen. Ero ez ditu ezagutzen, egia da, nik lehen hitz egiten lantaldekoekin. Aspaldi ez ditu jane honek, zezenan barrabilak. Eta garai batean guk, honek frito, esaten dena askotariko fritoetan, beti zezenan barrabilak egoten ziren tartean, da nik egia esan, ez da ikusi ere ez ditutein, zelen arategian ez ikusten ziren. Bez? Ez? Nik proba Betxo, badugat apuntatzen du beste errezeta bat egiteko txorien. Harakin eskatu da ekarri. Hortxe ez dakit ikusten duten hemen tandaldean aurpegi atxeginik, Testura, euren guztokua. Jan dituzu inoiz arkumearen da garunak eta? Garunak bai. Vale.
Garunetan zaporea, bueno, badauka, baina testura ere berezia da, ez? Bai. Hauetan ere, testura ere berezia da. Eta zaporia, ni oroitzapena egia esan, esate dizut, 20 urtero ez ditu dala jaten, baina nire gustatzen zitzaizkian. 20 urte, gogoratzen zara espaldi gustatzen gatzula. Igual baukatzu erromantizauta edo buruan, da gero igual itxosu berriz taskatzu gustatzen? Niri lehen balitzen, arraro xamarra nintzen lehen jateko. Nik onartzen dut, nera bezarora arte, 14 urtera artero, niko bitxia nintzela jaten, eta nire gurasoak pazientzia handia behar zutela nirekin jateko garaia. Baina gaur egun, oraindik ez dut aurkitu ez zer, bezaidan gustatzen. Baina gaur egun egisa da, erraiak apurtxo bat baztertuta dauzkau gure kosinan, ez? Baina geroz eta gastrotaberna honeko lan modernotan ikusten diolako gauzak, Bai. Errotak batez behar arkumianak, ikusten diolan. Izaten die, erraiak, baina zuk esatu esun mozula, 2.0 erara, holan apurtxo bat apainduta, dotore jarritxa, ez die betiko hori bat, tripakixak, da ez dakiz edia, apur bat, finauak. Bai, nahi dut pentsatu, horre badaola berreskuradak eta lan bat, ez? Eta hainbat eta hainbat sukaldari lehenko betiko errezetetara bueltatzen ari dira, eta beste modu batera gaur eguneratuagoa, ez? Lehen oine gaina osoikoa izaten zian, beti urdaiarekin, txorixoarekin, da niko koipetzu egolan lagungarri moduan nolako platerak, ez? Beti etortzen ziren, da oin, era garbian, temperatura basuan egin da, gero plantxan bukatu, testura ezberdinekin jolastu. Testurekin jolastu, ze bestela jendia, nik uste dut, botatzotzana atzera dela testura hori, ez? Gelatinoso hori, da biguna dana. Orduan, gaur egun jartzen dituzte, fin, txikituta itxeituzte, prestakuntza desberdin pila bat, eta orduan, hor, behitu, disimulatu da itxeke, ez? Eta holan jaten die, geroz eta gehiago. Lehenkoan, dastatu nituen, eta gaina aipatu nizun, ez? Nola, Gernikako piperrak beteta, beteak gozua eratzen direla, ez? Frejituta. Eta dastatu nituen txerri masaiak, betetako Gernikako piperrak. Aizelako gozu. Bai, eta oso gozuak, horre... jatetxe ditzen, baten jatetxe horretaz, baina egiten dituztena da, txerri masaiak saltzan, normal, gero Gernikako piperrak fregitu, kendu txortena, bete hoiekin, eta ero tempuna fregitzen dituzte. Horre, ja behin betia daudela, bigarren fregitu aldi bat, tempura, baina azkenean da biltzeko, eta kanpoko tempura hori egiteko, ez? Eta egia esan, gero, holako bereien saltzakin da, zoragarriak eta egiten, erraixa direla. Eta hori egun baten txorienera ekarri bat dut baita. Ingo, eta gainera, erraiekin da, tripakitxekin da, olako gauzekin pasatzen dana da, betxu, arrazetan egon nintzen, tripakixen lehiaketean, maikide bezala, eta inzabien, tripakixen dastaketa, taberna desberdinena, eta holan, eta gero, jendia erakartzeko, edo eurak pentsatzen zabien, jendia erakartzeko, jarri zauen aldeberian beste barra baten hamburguesak. Orduan itxen zan, tripakixak eta hamburguesak. Ze pasau zan, eurak pentsatzen zauen, tripakixak jartzen bat zauen, jendia etzala joango. Orduan, hamburguesana jarri zauen, hori ez, jendia hurbiltzeko eta gero, jende geixena, hurbildu zan, xeiretan tripakixak jateko, orduan, xeiterdixetan edo zazpiretan, joeten zan jendia, eta tripakixak, eta ez die geratzen, ezke danak agortu die, da ontsa hamburguesak geratzen gatutanik. Hamburguesak ja gaur egun edozein tabernatan, eta edozein supermerkatuan dauzkat. Orduan, nik gurotena da, norbaitzek tripakion batzuk prestatzea. Eta bitxu horren bila soien jendeak. Beraz, igual, abantaia bada, tripakixak eta olako erraiak eskaintzen dauen tabernantzako, segeroz eta gutxi hau da, orduan, itxen dauen antzako, horrek aukiko dau, bezeruak, finkuak. Nik hor gaina, gero eta, nik beti entzun izan dut ez, tripakiak, txerriankak, karakolak, barraskilloak eta olako gauza jatera konfiantzako jatetxetara. Beti ezaguna dituzunak eta hori, ez beti izan da gauza bat, zegia da, gari batean nik ezagutu dut tripakiak eta guk garbitu beharra, eta hori baizala lan gogorra, eta usain esain atzeginekoa, baina denbora luzea ematen gineon ondo garbitzeai. Gaur egun, nik uste dut, jatetxe gutxik garbituko dituztela tripakia garbiak etortzen dira, askotan egosita baita, eta ondo garbituta etortzen dira. Orduan nik uste dut gaur egun, edozein jatetxetara, gero hobeto okerrau garbitu prestatuko dituzte, baina garbiak behintzat bai, eta garai batean, tripakiak eta esaten, ero barrazkiloak, esaten,
honek nola garbitu eta ditu barraskioa. Ni bakit zenbat ordu pasatzen joan barraskioa garbitzen, da ero eskuak holan dauzkat suabe urte guztia. Bai, ez, fidatzen zara eta benari xala. Fidatzen zara orkua? Ba, bueno, ni pentsatu nahi dut ondo garbitzen dituztela. Baina, bueno, beti espada, konfiantzako tokira. Hala ere, bueno, gaur egungo gure arategietan da saltzen dituzten tripakiak eta horrek, nik uste dutanak apartak direla. Eta, bueno, zandakoa, aurrena ez baituzu sekula dastatu, joan, arategira, dastatu hangoak, eta ero animatu zaitezte prestatzen. Lana, bueno, egosketa luzea da, eta hori, baina, bueno, denpora daukegu, ez? Bai, eta espakizue holan errezetarik edo, EITB nahieran, txorienen, euskagu errezetak, ze, 8 urtetan, igaz ingen dituen tripakiak, ez? Iaz tripakiak ingen dituen. Horregatik, bueno, hor bilatuta. Gaurkuan, errotak. Errotek, aukitzen daue, holan harritxo bat, deitzen jakela gastrolitoa. Gastro da urdaia eta lito da harria, orduan, bueno, gastrolituak izate dituzte barruan. Eta hori segatxi da, azkenean oiuek ez daukie inungo aginik, eta ez daukie hortzik, orduan, zehose jaterakoan horrek laguntze dutza txikitzen, harritxo horrek itxen daue, bueno, gure aginen funtzioa, ez? Azkenean horregatxe deitzen dira errotak, zaitzen daue, zigorrek esan dauen moruan hasieran, hori dana eotu, janari hori dana eotu. Gero, badauz, narrasti batzuk, animali batzuk, kokodriluak adibidez, haukutzen daue bai, horako harritxuak, ze harri horrek laguntze dutzie, euren, beste animali bat eizatzen dauenean, uretara holan geiztia errexaua. Bai, berai, holan... Oiuen dako hori, ez da balixo, ez. Ez, baina kokodrilu da, egia da, horrela entzun da, badaukala bere zentzua. Zentzua badauka, bai. Ze, da hori, bestela, zuk animali bat, haundi bat, ez, nio bat harrapatzen du, eta urra aspira nahi badu sartu itotzeko, bere indarra egin bakarri, bueno, bada hori, pesa batzuk, zure barruan badituzu, errezago murgilduko zu urra aspian. Baina, ostra, egia esan nik bitxie egin zait, Baina, ni beza enauen ezagutzen datu hau. Zuk imaginatzen zu gizakixok jan bidegula holan harriren bat digestioa hobetzeko? Bueno, horre zegoen Txinan, iaz, albiste moduan ekarri genuen ez da, aipatu genuen azkenean. Harri batzuk txikia golan hartuta, jan ez dituz dituzten. Ez, jan, saltzan eta itxen zituzten, eta orduan sartzeo zu aguan, hori da, txupatzeko, ze, ez dakit daukielako burdin zaporia, edo ez dakit ze zapore daukien, bueno, saltziakin batera, ona omen dala. Omena, bai. Nik hori nahi txan, ez dakit, otarrainzkan buru batzuk ero horrek, ahora sartuta, da txitsi ibili, baina harrixak, garbantzuekin koskada bat ematen diozunean nahi gabe, hola, harri koskorrema sartzen denean, ja, emate izun... Otzikara, holan, Bai, otzikara beste hitz bat erabili behar nuen, baina bai... Otzikara esango du. Otzikara esango du, ez da atzegina, pentsatu. Eta albiste egon zen, dira harri bereziatzuk errekakoak holan, borobilduak eta holan. Txampon moruan, txampon loditxo batzuk izango bazien moruan. Eta horiek, saltzan prestatzen dituzte, eta ero aguan sartzen dituzte. Bai. Hemos nacido para ver, onse. Esaten du esa era sarrak. Bueno, txorienera lasai ez dugula olako errestarik ekarriko ditugu. Alako erresta onak, gaurkuan, errotak, patatak, tipula, solda, hogi birrindua, eta Idiazabal gazta. Euskalreko gaztetatik, erregina izango dela, euskagu pila bat gazta. Hortan eskara sartuko. Urdina, larreakua, ez dakize, baina, bueno, Idiazabala egisa esan dela, ospetsuena, ezagunena, eta gure mugetatik kanpo, nik uste dut, gure mugetatik kanpo hori izango zen ezagunena, ez? Idiazabal gazta. Eta gaztasarrena edo izango da, azkenean latxakin da karrantza ardixekin itxen da, eta espezie horrei, oindala 8.000 urte ezagutzen dira, beraz. Ez dakit noiz hasiko ziren gazta itxen, baina, bueno, datuak hor dauz. Bai, ardia, bintzat eure paseuden, mota horrela. Gazta, ja. Gazta, bueno, garai batean, ardiak harrapatzeakin, nahiko lan izango zuten, gero goixe, etxeratu, beraiei esnea batu, eta auskalo. Bitu, notizi berezera daukat, ezin dut esan non, baina lehengoan... Zestozu, zure bibliografia aitortu nahi edo? Ezin dut aipatu, sekretu bat dago. Lehengoan mendian korrikan ibili nintzen, eta aurkitu nituen biko bazulo. Eta egia da, nituen kobazulo horietan
sekula eta inguru horietan ibiltzen naiz korrika eta sekulen hitzen sartu eta ikusten da gizakiak egindakoa direla, urteatzu badauzkate, alturan bat 60 ze pixka makurtu behar izan nitzen ni, askorik ez, baina... Eta bitxia sartu nitzen, da 8 metro barrura, eta batean, zegoen, kaxa bat, alambrez da josita, animaliek eta esateko, eta barruan gazta bat. Aluminio, gazta dela uste du, ze borobila zan, aluminio paperean bilduta. Kontuz egan, igual gazta ez da, beste sorpresaren bat eramaten dozu. Ez, itxura bazeukan gaztana, eta itxita zegoen, hori animaliek ero ez jateko, eta suposatzen du, norbaitek, hor inguruan hartzaien bat ero esperimentatzen nahi dela, ez dakit gazta urdina egiteko, ero ze hor bakizue esetasun berezi bat behar dela, eta hori kobetan deitzen dituzte. Eta aurkitu nuen, esan nuen. Ondo usaintzen zauen? Enuen usaindu egin, kargak jo nintzen, eta enitzen nurbildu gaina, ikusi nuen da, oi, bala letxe. Mea giltzakin zauen, bada espada. Ez, nahi izan ezkero hartzeko moduan egon zan. Bai? Bai, hartuan, baina, a ber, eta etzin zabalduran kuriosidades? Ez, inona da, hori bere prozesua izango zuen, auskalo zer zan. Bai, errespetua. Bai, a ber. Nik zabaldu ingo nagoen. Ikusteko lan kuriosidade, bezala, gero hor utziko nahen. Igual zatitxo bat, hartu. Ez dakit, asmoa zer da, nolan, kabrales antzeko zerbait eitea, ze horiek ere kobetan deite dituzte, o gazta urdina, o ez dakit gu horre kanfranken egon ginenean, han hartzai batekin egon ginen, eta bertan hemen Euskal Herrian hartzai ikasitakoa, eta arek, gazta urdima saltzen zuen, deitzen zela bunkerreko gazta, ze inguru hortan T-linea dago, T-linea izan ziren, Franko zituen, zenbat bunkerra, 1000 ero, eta kanfrank inguru hortan mordoska bat daude, eta bere baserri inguruan batzuk, eta olako esperimentu bat izuen, olako bunker batean, berak esaten zuen, izan zen, okerrena gertatu zitzaidana. Lehenengo remesa bikaina atera zitzaidala. Eta bigarrena esan jona. Eta horrengo guztiak kostatu zitzaiola berriro emaitza berdina lortzea, pila, baina gaur egun egiten zuela dana kamara kontrolatuetan, ezetasunekin, da hori, baina oso ona, Bitxu. Ondo do jakitxia, Idia Zabal gaztandako, lehen esan duzu ardixak domestikatzen da ibiliziela hor denboria da etzala erresa izango esnia ataratzea, bie daue 7-8 litro artean. Olako gazta borobil bat eitxeko. Eta 1987 daukie jatorri izendapen babestua, eta ordutik, da gure bere ospia jaso da, igo eta igo. Eta pila bat lehiaketa irabazi dituzte, hori ezaguna da, eta turisten artean bebai oso ezaguna, ze souvenir moruan asko eramaten dago lan opari bezala bueltan. Hor ezagutzen dozu, Idia Zabal gazta ezagutzen dozu, eta hau naturala da ez daketu, ez da? Hau naturala, eta, ikusten duzu, begirik, hemen, umaten ingen duen hemen, uste dut ekarri genituela olako lehiaketetan da ibiltzen ditugun kuadernoak apuntatzeko, zer apuntatzen dan, eta, hemen, nahi edan sartzen mazarete, ikusi aldu nahiz hasiko berriro txapa ematen, baina, itxua da, ez daukalako zulorik, gero ikusten da, eneko freskua dela, gero usaintzia eta izango zen, eta, hor parametro batzuk begiratzen dira, eta Euskal Herrian, esan, maila ikusgarria dago, azkenengo lehiaketetan egon izan nik esaten duzula. Finalera iritsi dien, 10etako edozein, da, bikaina. Txapelketan aurkeztu dien guztiak lagunekin jateko ero, ezin hobeak. Eta finalera iritsi dien 10ak, irabazi zeinek, detaile txikiak dira, azken esatezu. Honek, horrela ez da egiten, egiten apuntuak eta bat eta hori, baina danak dira horren onak esaten duzula. Zaila da. Zaila da, oso zaila da, benetan. Zaila da. Tripakizekin ere arrasten berdina paso jaten. Hor, duda bat daukat, eta nizun galditu lehengunean, Patri. Pikantea zeukaten? Bakoitzak zan, arategi bakoitzak zaukan bere errezetia. Orduan, batzuk pikantiek ziren, beste batzuk ez, batzuk tomate pila basaukien, beste batek zaukan presentzia gehiago piper txorizeruana. Orduan, familiko errezetia danez, bakoitza beria, hori bebai guztuen arabera eta epaimaikide guztuen arabera, ez? Zer imagina zuri pikantiago asko guztetan atzula, neri ez, batei piper txorizeru askon, beste batei gixau tomatia, orduan. Baina horti doa, ados jarbi zara. Baina hau da, hori esan bezu, zen nik
tripakian ni neo bai ulertzen ditut, nire kuadrian ero beti egin izan ditu danean, jo, txikito, ingoan pikante gutxi bota diozu, ero pikantea ondo bota diozu, pikante asko, baina pikantea nahi eta nahi ez ikusten duk tripakitan, ez? Eta nik uste nuen denak botako ziotela, ez? Tripakixetan eta kontuz horrekin? Bai, eta erraietan eta... Lehenengo irekin aldia, urrau, garbitu modu, kendingo dio. Ikusten da ez, ikusten duzue, aparra atala da, lodixa, da iluna, da hori eskenean da, aragixak kentzen dauela, daukan zikinkeri guztixa, beraz, hortan uraldatu da, bai, ala bai. Hau dago, usai, potentia da, bai. Erra. Normalian esaten dutzu, Joselako ondo usaintzen dauen txorieneko kosinak, ez? Baselako errezta goxua, gurinak olixuak titulak. Gaurkuan, gaurkuan ez da kasua. Ziur gero frigitzen dugunean eta gaztakienetan hasten dugunean, baietz izango dala. Honek gero, bai, hau, a ver, kosinak. Dauka bere usaina. Bai, eta behar duen usaia, eta azkenean, hau sabelian doa hor barrua alde hortan, eta... Hori, azokara soiezenean, justo dengo gunean berbain gauen, ez? Biendamei buruz da, azoka pila bat ikusi nitxun, da zu, azokara urbitzen zarenean, usaina dau potentia. Zean ez dauki inungo oskaiurik, da izuskaiurik, orduan daukian arrainanak, goiaskuak, dana bizirik, isa dana bizirik, eta hori. Usaina badau. Ez que goren egon eta gero platerian goxua dau, berez? Geratu zaizu, usaina potentia. Usaina da, guai. Ez da neutrua holan, ez. Gatz pixka bat, gehiagi iztio botako, gero kondutan izan, gazta bota behar digole. Idiazabal gazta bat ez da parmigiano bat, ez dauka horren besteko indarra, baina gatz pixka bat emango digu. Orduan, oin, gatz pixka botako diogu, erregozi pixka temen patatak, eta ingo duguna da, saldarekin estali. Eta utziko dugu, 15 bat minutuz, jak? Hemen egosten. Eta igual, espasari animatzen, hori, Idiazabal gaztakin kosinatzeko, ze normalian jendeak itzen dagoena da, satitxo bat hartu, eta holan jan, ur batzukin, eta zela ditzen da? Irasagarrarekin? Irasagarrakin, ez, holaxe postre moduan edo sarrera moduan. Baina nik, ez dakit animatzen duen jendea, Idiazabalakin kosinatzen holan saltza, kroketakin bebai, oso goxua geratzen da, eta holako patata kremakin, bebai, emongotza, beste sapore bat. Nik, gaur erakutziko dizue dana... Hori, puntatxoa apurtzen bagatzu? Ez, hau du. Nola orkestu? Idiazabala nola moztu behar bat dizuela kuadrian, landa, oitxe jarri behar dizut, itxuraz baina, Patrik. Nola egiten da? Mozten du iruki bat. Kendu, bi aldeak hemen ere, atzetik. Kendu, hau, atzeko dutzi alda, helduleko moduan. Eta ero, oinatako ditugu hemendik, irukiak. Nik asalata dana jaten dute. Biteli, mesedez. A ver, jan alda. Baina ez da... Bai, alda. Bai, eta garbituta daude, eta hori, baina aukeran hobez jatea, apurtua bitelindako. Orduan, horrela, irukietan induzuenean, hartzen duzu gero, eta tak, horrela aurkezten duzu. Hau lantaldeantzako da, Eskerrik asko. Berorren zatia, hartu du. Ni lantaldean barne nago, ez? Hartu du. Orduan, hori politxa izaten da, gazta taulak eta hartze itxusunean, tabernatan edo etxian beba itxeko aukeria hautzen bozue. Hori, gazta bakoitza badauka bere mosketa teknika, beraz ikusten duzu batzuk, irukixetan, beste batzuk karratutxotan hobeto diela. Horrek, izaten dira Roquefort gazta, eta, gorgonzola gazta, bakoitza badauka bere, makiltxotan beste batzuk. Zer? Nire guztuelako, suabia. Gaza, apurtxo bat, geixau, Nik, baita hori, azkenengo lehiaketetan egon garena, epaimaik gaina denominazio barruan daudenak, horre etortzen direla beti mai bakoitzean bat, esaten dut da. Idiazabala, falta zaio pixkat, lehengo indar pixkat hori, hemen pixkat, pikatzia pixkat, Idiazabalak hori badauka, eta gaur egun, egiten dute esan dezagun, gazta komertzialagoa. Pixkat mundu guztiari erresa beltzen zaiona, eta goxua bai, oso goxua, baina nik nahiago ditu pixkat onduagoak. Gaztak pixkat denbora, honek nik utziko nuke oraindik ontzen eta... Bai, apurtxo bat gehiago. Bai. Nire egisa da, Idiazabala pila gustatzen gatela, baina Euskarriko gaztarik gustokuena niretako erronkarikoa. Erronkari gaztak badauka, indar geixau, dauka gatz.geixau, ez dakit niri askoz begeixa gustatzen gat. Ni iratikoa gustatzen, ni oso iratiko zarean ez, asko batik.
Baitu. Maite ditut, baina... Ba, euskau, aukeratzeko lan desberdin pila bat, gazta desberdin pila bat. Iratiko badaku zer daukan una gaina? Zer? Tamaina, bai, handio bat. Hombre, hori bai. Horre, gazta baten laurdena erosten mozu, ez da idea zabala baten laurdena bezala. Nik urtero hartzen ditute, lagun badoukatan, eta pare bat gazta hartzen dizkiot. Alesi bekarri izan diot, hango gazta, eta egia esan oso ona, presio honean usten digu. Azkenean gazta hauek, ine idia zabala zer dago, eta iru eta piku eurotan. Bai, 18 eurotan behar lortu zeke, baina txarrenak. Bai, kiloa eta iru inguruan eroten da, hortik. Eta, hemen jarraitzen dugu, ikusi duzu, hemen dago gure patata krematsua eta idia zabal purea izango dana. Hau da, patata hauek utziko ditugu hemen ondo egosten, gero, ura den estiot kenduko dio zati bat, gurina eta gazta birrindua botako du, eta ondo naziko ditugu. Gure errotak behar dituzte, irakiten hasten diren momentutik 40 minutu. Oraindik ere aparra botako digu. Aparzik inorik kendu ingo diogu, eta behin frigituta ditugunean, ingo dituguna da, pasatuko ditugu, ogi birrindu horri perrexila eta baratxuria txiki-txikina botako dugu, horti pasatuko ditugu, eta frigitu ingo ditugu. Eta orduan geratuko dira, kanpotik kurruskari, barrutik egosita, kanpotik kurruskari, eta, baratxuriaren eta perrexilaren zapore guztiarekin. Oe moduan, oe hoberena. Patata eta idia zabal. Hemen dauzkazu, gure errotak dagoeneko egosita, eta listo dauzkagu. Patata purea epeldu indutoin, eta ingo duena da gero, bitu agonez, ekarri katilu bat, eta inbar nuena da hor gero gaztarekin, eta nazi, baina nik uste dut hor bertan, gazta botako dola hor, eta birrinduko dola honekin, gaina ingo du, esaten dena holan, artizau erara, satitxoekin, eta ez geratzeko lan fina. Gaina nik betzatu bai, kasolatxo honen beruak ero, ingotzala gaztai bebai urtziak gehiago, eta patatan beruakin bebai, nahikoa da, baina... Eta azpiko sokarratak emango dion zaporea, eta hori ikusiko hori ikusgarria. Gaur bebai sokarrata? Pixka. Hemen, ogi birrindua. Botako dugu, hoxe, berakatzatalak pare bat oiru, perrexila ere botako dugu. Hau goratzenen nire gure gaztearotan, zala oso guarnizio tipikoa, tomateak proventzalera. Tomateak hartzen genituen, eta arrai guztiarekin, holako tomate txikitsuak erditik moztu, eta hau, nasketa hau gainetik botatzen genion, eta laban eta labean erretzen genituen. Tomatea proventzalera, eta lehen, guarnizio moduan arraiarekin hau oso ohikoa izaten zen. Oingo dituguna da, hauek gure erak, probatu ditu dela lehen, eta pixkat soso daudela, eta botako dut hemen gatz pixkat baita. Probatu zula negozitxakua bat? Negozitxakua bakarrik, eta biguna zegoen. Proin, bida. Proin behar da dana, ea biguna gogorra dagoen, puntuan dagoen, eta horretako probatu ditu gehien bat jakiteko, ea biguna daude. Eta oingo duena da, pasatuko ditut hemendik, tak, gero ona, eta gero frigitzen jungo gara. Oso ondo. Eta, bagabizen berbaitzen, basarrixen inguruan, idia zabal gaztan inguruan, eta basarriko bizitza, errexa besta, ez da, orduan guk... Aldatu da. Urte batzuetatik ona egia da, ez da lehen garai batean moduan, baina ez baserria daukena zer dan hori. Eta, oso tipikoa da, Euskal Herrixan kooperatibak eta sortzia. Zuen inguruan baita, ez? Bai, arrasaten daukau hori adibiderik politxena edatuena, bai. Baina, badauz beste batzu bai, adibidez, baserria kilometro 0 proiektua buruz berbaitzen badugu. Euskal Herriko 375 abeltzain desberdinek indaborako elkarte bat, kooperatiba bat, baserria kilometro 0. Bai, urte batzu batu ziela horrek, bai. Bai, urte batzuk ematen dieta. Itzen daue, hemengo aberiekin produktu desberdinek. Geixen saltzen da benak, hamburguesak, idia zabal gaztakin eta Gernikako piparrakin. Baina, badauki piat produktu, batzuk kosinautakoak, beste batzuk lan gordinik, piezak, eta beste batzuk prestatutakoak. Hau da, hamburguesak, aragibolak eta olakoak. Beraz, badabore proiektu bat, baserri gixenak Gipuzkoan dauz, baina gero, Araban da Bizkaian, gutxinaka edatzen dabe. Egia da, holako kooperatiba txikiak eta gero eta gehiago daude, eta eskualde bakoitzak eta batzen nahi dira, bertako baserritarrak eta euren artean eta indarrak batuta bizi irauten, eta batez ere guri goi mailako produktuak ematen, ez? Guk hor Durangaldean, Durangon badaukagu, eta itzein izan dut inoiz, tartea den da hor Durangaldeko nekazari ezberdina batu die, eta hor Durangoko plazan, hor postutxoa daukate, eta bakotzean bati tokatzen zaioan egotea,
Hori ondo dau, ez? Orduan, bitxu, bai. saspi izaten bazari, da, astian behin, bateon badoia, astian behin bakarri bajau izara holan herri da daukatzu danon produktuak da, bitxu. Taldelan politxa. Asteburu eta bakarrik Durangon zapatuetan, larumatetan egoten da azoka, eta egoten ziren azokan larumatetan bakarrik, bakoitza bere postuarekin. Eta esan zuten, bueno, hobeto danon artean batzen gara, eta holan produktuak gehiago dauzkagu, eta denen atxo honekin, astean zerbe eskaintza hori egiten du. Bueno, hemen, Idiazabal gazta gehitu diogu, gurina gehitu diogu, pure, on bat nahi dugu hemen, eta orain, eta krematxua gaina, goratu, hemen salda azkenien ez dio kendu, utzi dut murrizten, eta hemen junda dana batzen, eta oin, ondo berrin jo, eta hau izango da oinarria. Hau prest dauzkaz frigitzeko, igoko dio temperatura honi, zekorri aurren egitu dana da, frigitzea golpe gogor bat, ez da enzen ilun honek biribilkia moduan, ez? Gutxinaka Barrotik kozinatu behar ziela, hauek kozinatuta, bakarri nahi duguna, gorritu bat ematea. Eta puntu korruskari bat lortzea kanpotik, ez? Hori da. Eta gero, platerean hau jungo da oinarria. Zigor naiz, eta ez dauki hogi birrindua lekudanetatik, ez da usolan ondo guztitza hogi birrinduan, ez dugu hori topatzen, ez? Frigituta, hogi birrindua, Patri, hauken eukalako. Fina izango genuen, hobeto geratuko zen gainetik dana biltzen da hori. Baina nik hemen kurruskari, hogi birrindu kurruskari puntuak hartuko ditu baratxuria, perresila, bera bakarrik kanpotik ere gorrituko zaigu, orduan, ondo da. Dena probatu mesedez. Gat puntua ero ondo badoen jakiteko. Fidatuko nazukaldari xena, eta... Eskerrik asko. Idiazabal gazta ikusi duzu hemen lantaldean dako jarri dut, eta gure lantaldea... Agortu da. Ez da ibiltzen tximeletei begira, eta gazta daztatu dute, hor badau, dazatzeko da, ez? Hortarako ekarri, nik bakizu gurea, kooperatiba batezka da, Patri, baina gure artean lantalde hon bat bagara, eta egia da hemen guk zerbait hona baukadu da, lanean daukagun giroa, eta hori, zen nahi zuzatea, beti eskertzen da. Hori ordaintzerik ez da, Patri. Ordaintzerik badau, Langastatan, hemen itxeitxugun, oparixetan. Horretik, baina gero grabatzen gaituzte ondo, bio guapo, eta hori da, guk ondo zeintzen ditugula. Hori da, guk ondo zeintzen ditugolako beraiek. Hau zuk zigor gure dozulako egin, holan testura artisau bat, da horregatxik zigorrek gehitxu dau Idiazabal gazta satitxotan. Baina bie badozue, askoze fina guabe, bai aldozue gazta, zuzenean birrindu olako... Hau, bere beruarekin, hemen jartzen dien txiporta beruarekin, lasai, baztertuko naz. Jungo dala... Hau da, jaia daukaguna. Deitu zuhiltzaiei... Dantza eta salto eta horrek ibiltzen dira. Deitu zuhiltzaiei, baina hau bai zu bizian inbar dugu, gorritu on bat emango diogu, atarako ditugu, eta ero behar duena, Patri, platertxo bat... Bai? Zerbitzatzeko? Bai, zerbitzatzeko. Oinarrian purea jarriko diot. Behitxu. Ez garen erretzen. Hau, ondo pentsatzu? Venga, fenomen. Ale ba. Gure errotak, erraiak, azken aldian ahaztuta dauzkagun horrek platerak lehen asko itxen zienak, behitxu, gaurkoan bebai, hementxe txorienen zuentzako. Patata, holan, oe batekin. Patri, zuk entzen nuen aipatu hemen, zure amaren txaketa bat, zegoela sarra, ez dakit noizkoa, eta horrek gauzak berreskuratzen ari gara, ez? Vintage, hori da. Errezeta, baina benetan, egia da, errezeta hau, jende asko hemen, buruan hiltzatuta dauzka duela urte asko eta gazteak zirenean daztatuta, eta, aukera berreskuratzeko, eta jende asko ez ditu probatzen, ikusten ditu agian, salgai daudela, eta esaten da, baina nola prestatzen da hau, ez? Hori da, gastronomia daukan gauzarik politxena, ez? Hori, memorisa horrek aktibatzea da, eta zehoz esartza duzu aguan da, gogoratzen zara, ume sinela da, nerabia sinela da, hone gauza jaten zinela. Beraz, aber zetaz akordatzen gari hau jaten dugunean. Ni nire besoa gogoratzen ari dira, saltatu egiten dutela. Aixi grabai da zu hau. Hau, da, joan zen azteko arrainana, Ibili nintzen hemen frigitzen, da, salto jaten da, hola, ibili nien hemen. Iztipo hori, hemen besui dauko ya. Eskatu beharko du olako plus bat arriskuagatik, ero ez dakit. Arriskulanak, hemen txori. Arriskulanak. Utzia zu 3 minutu gehiago ni, olako kurruskari puntu bat ematea. Ze Patrik beste errezeta bat dakarkigu, beraz, hori egitea nahi dugunez baita ere, utzia ondo egiten, eta ointxe gatoz.
Honek ematau polenta bat. Bai. Kolore aldetik. Kolore aldetik bai. Testuriaz. Testuria da oso etxekua. Oso etxekua. Bueno, hemen dauzkazue, gure oilasko errotak, patata eta gazta krematxu gainean. Astea ondo azteko, ez eta tradizional bat, aspaldiko osaiak erabiliz. Bai, etxian bezala patre, mesedez. Ia zabala, ez dugu gehi bota. Baina egia da pureak iraseiten diola erroten zare. Hobeto. Arrapazak! Bromazan. Nena, ze prestatu behar dozu bai? Ez bai, eske justo beku hau segona da, gaztakin. Edo ze gauza hona, eta nik gaur bai gazta erabilikot. Eta igual bai zure patata krema bihot, holan zapori altzatzeko. Zibet, kuiatxo krema bat. Kuiatxo krema? Boa, orduan nire errotak jaten, geratzen. Bai, dago kuiatxoa, ze kuiatxoak eske hortuan pilo, daukot orduan, gizuka ez da egin bitxut. Honek txorieneko hortukoa gaina di. Ez, broma da. Eta hilarra bai dauzkau, albaka, holan ikutu berezi bat emoteko, albaka eta limoia, beraz kontakotzu zelan dingoten. Lehenengo berakatzak asola baten erregozikot gorritu arte. Gero kuiatxoak zati ertainetan egingo itxut eta bota bertara gatz eta piperreltz apur batekin 3 minutuan erregoziko itxugu bai. Gero ura edo salda gehitxu, 7 minutuz egozi eta azkenik hilarrak bota beste minutu baten. Zutik kendu albaka bota, testura txegina lortu arte irabiatuko eta gero zerbitzatuko feta gazta mamurtuakin eta limoi baten birrindura batekin olan gainetik. Oliba bai olan gordinik, eta, bueno. Ondo. Holaxe, bai. Ondo. Hilarra kongelatu ekarri horan botekoa, gero, ez? Bai, hori da, eske ointxe ez da sasoia, berez. Oso, ondo. Baina, betu, limoiana da ni gustatzen zait, Eta egia da gero eta errezetak gehiagotan, ni ere limoia salaero ikutu bat sartzen nahi naiz, eta hori, guk, oin arte, bai, postretarako, eta, paia gainean apaintzeko askok, ez dakit, oiaskuari gainetik botateko, baina, beste herrialde batzuetan pila bat erabiltzen dute, eta holan pixka birrinduta, eta egia da, zaporeak altzatzeko eta ondo etortzen dela, eta ikutu bixi gozo bat emateko ere. Eta hemen, ikuste zaitut, berakatza o baratxuria erabili behar duzula. Bost ale gainera erabiliko txite. Ondo. Nik berakatza maite dut, eta bai gordinek, bitu, ez dakit zenbat tomaten salada janditu dan, aurtengo udan, bakarrik baratxuriakin, berakatza txiki bota eta tomaten salada, gatza eta olibarekin, hori da zoragarria. Ni iruditzen zait, horako manjar zoragarri bat. Nik enekena alizina, sustantzia daukala berakatza nik enuen ezautzen alizina. Hore usain emoten dut zana, ez? Bai, eta indar hori, eta berakatza beti entzun izan dugu, antioxidatzaile pila dauzkala, antibiotiko moduan lan egiten duela. Nik asko lehen erabiltzen nuen, nik nekatuta, urduri nagonean, atatzen zaizkit, pupak, esaten dira. Eta horretako, nik, gero esan ziaten astakeri badala. Baina lehortzeko nik ekin nuen erditik ebei, eta igurtziolan, ra. Espainetan bertan? Espainetan bertan. Ostras, musurik ez. Eskerrik asko, baina inori. Baina egia da horrek lehortu eta pikatzen zuen, gero esan ziaten, farmaziako batek esan zian hori astakeri badala, hori ez da lehin behar, baina nik hori askotan izebako amama gero esan da, eta enuen jartzen hemen baratxuri zati bat espadarrapuakin, ez da gizatik. Hori, begixan eta askuria baldin baduko zube bai hona dela, hori gurtzi gaur, Bai? Bai, iso. Ez dagoet askurik, enaiz fidatuko, espada dana enoa sinisten. Baina, kontua da, sukaldean nahi eta nahi esko osagai bat dela, Euskal Herrian ezin dugu imaginatu, sukaldaritza baratxuri gabe, eta dena bezala, neurrian, erabili gara, noski, baina gure sukaldetan balengoan egon ginen aipatzen, ez? Ze jaki, gatza, olioa, agian azukre etxe askotan ezin da falta inoiz, gure etxean berakatzak eta kipulak espadaude, zigorrek ez dakik kosinatzen. Ezin dut kosinatzen, ni berakatzak beti, gaina dauzkat,
holako kristalesko poto bat, eta erosten ditut baratxuriak, 4, 5, 6 erosten ditut, Nik igual, hartu, pun, eta sartzen ditut. bakit ez dala aukeratu ez, inobezek ez tozku lan jartzen, ez dakit ez, aukera horretan, baina nik nahi dut tipula. Osa, nik tipula, itxen bastazu bizitza osorako aukeratzia, tipula edo baratxuria, nik tipula Baina nira gatza eta piperbeltza moduan, nik gatza eta piperbeltza ja nasita salduko nituzke. Bai ez. Nik piperbeltza ere dane botako nioke. Eta baratxuria eta kipula, nik uste dut, errezeta guztietan, kipula erabiltzen badut, baratxuria botatzen diot, kipula erabiltzen dudan guztietan. Egia da, baratxuria erabiltzen dudan batzuetan, kipula ez dudala erabiltzen, pilil batean, ez dut erabiltzen kipula, eta humus bat egiterakoan, ez, hor badaude orduan zure teoria pikuta, ja. Ez, baina kipula doan leku guztietan badoa berakatza. Eta nik... Danetan ez? Patata tortilla baten ez? Zelan, ez, ni patata tortilla bati berakatza 3-4 ale botatzen iziot beti. Nik ez. Beti, Beti, nahi eta nahi ez. Eta, ia, dane botatzen diot, eta ni berakatza... esne sopa estio botatzen, arroz esneari ez da ere. Baten bota. Bueno, a ver, badaude ja, resetak jatetxe batzuetan eta baratxuri beltza, txorienen erabili izan dugu. Horre, bagizu azkenean, hor fermentazio bat egiten dela baratxuriarekin, hainbat denbora izan da, ezetasun eta temperatura batean, eta horrekin geratzen dela, ikatza bezala, beltza, era zaporeak ez dauka zerikusirik produktu horrekin. Beste zuri begiak izten izkizuten. Ez duzu ezautzen, eta zaporea da regalizana moduan. Regaliz zaporea dauka. Eta horrekin, jenteak inditu alioliak, baina nik ikusi ditu baita postreetan eta sartzen ere baratxuri beltza. Orduan, imaginazio pixkatekin, Patre, bai. edo zein egunetan, baratxuri sopa, baratxuri gabe. Imaginazioa, emon dozatolan buelta bat burua da. Eta esan dut bitxu, nik gura daukat hau itxeko, baina alden ikusi dator salda apurtxoa sobrau dala. Igual afaltzeko biesen nun. Baina honekin ez duzu inozat, Ez, apurtxoa bota da urakin naztu. Bueno, a ver, pizka bat ez mucho. Esaten zuen horrek... Dala bat. Abestiak, orduan, bai. Bitxu hau. Eta... Hori bai, Añarbeko ura, ez da edo senyor. Ostra, lehengun artikulu bat edo irratian entzun nuen esaten, hori, Añarbez artikutza inguruan, nola artikutza eta inguru hortan, onzan sasoi bat, zikina zeukatela eta hori, eta gero, zaintzen, egon zainoz artikutzan? Biteli, Juan. Bai? Bai. Bueno, pentsaukot, agenda atarakot, baina momentuz, igual itxo inin bideo apurtxo bat. Hemen txaukau errezetea, gure kremiai, berakatzak ostian, gorritxu ostian, jarriotzat, bi kuiatxo. 3 jarri binauen, baina, tamaina ertaina hundixa zaukienez, bikin nahiko. Orduan, hau egosiko bontxe, 10-15 minutu, azkenean, kalabazina segitxuen egozten da. Segitxuen etorriko gara, eta hilerrekin, eta albakakin birrindu, eta gero bukaeran jarrikotzau feta gazta, eta limoian birrindura. Oso. Gure puria emondotzagu, 15 minututxo, ontxe albaka ostotxo batzuk. Itzotzagu. Baukago gua probatzeko, albakanen puntu hau... Albaka gazta, limoiak, da horrek motza... Ez da behitu, eta ondo etortzen da, azkenean beti, pureak betikoa, iten ditu kalabazana, zenarioana, barazkiena, baina behitu, honekin ikutu berezi bat emateko aukera baldin baukau, eta aldatzea, baizue, probatu bintzat, probatu. Guk eritzi emango du, noski. Eta gatza, ero nahi dutzen gazta, gatza ez gazta. Gero, gainean bota berrizu o oin hemen birrinduta? Ontxe, ez, gainean. Vale. Hau, ni goratzenaz, lehenengo kuiatxo purea ikasi nuen egiten, eta orduan, gaina, orain dizu galdaritza ikasten azteko negoen ero hasita, zan itxezan honek gaztatxo iruki horiekin, klasiko handi bat zan, eta hori, izan zan niretzako inuenean, deskubrimentu bat. Purea, jari nuen tapetza, eta ni orduan purea, porrupatatak eta holan bana esalea, baina lehen pureak... Kostatzen atzun? Koskaitea, beti esan, nik behar dut zerbait koskaitea, behar dut... Koskaitxeko... Ogi holan pusketa batzuk baita,
Aita. Eskerrik asko, Aiturrieta. Bai, hemen ogi txigortu batzu Hemen txebe, berdia Bai, itxemonzazu. lase. Nauzi, bai. Orduan, bai, gazta apurtxo bat jarriko gainetik. Bai. Platera da, bueno, egunero lan, ez dakit, nire afaltzeko eta olan pure kremak gustatzen jat, eta beti Bai. bardinak itxeko, ez. Nik beti itxen dut, hori porruakin, Bai, gurina apurtxo batekin, bai. eta kalabasinekin. Baina, bueno, noixien behin olan aldatzeko, ez da utxarto, hilarrakin, feta gaztakin, eta ointxe behitxu. Timoian birrindura, apurtxo bat, Nire olio txorta gotako jesu. eta pipar baltza be, bai, lehen esan duzun ez guzta bitzen jatzula, Bai, ez bildur gara. behitu. Holaxe, Eta arronzero bat ez, ez atzamarrakin jarriko bat. Bueno, ronzero apurtxo bat. Inspirazio ona. Zaizu ez zeu zaila gaun hemen. Benetan, Hau da. Limoiana ikusgarria. Gure, hori, kalabasin krema, albaka eta hilarrakin. Hale ba, Bueno, hemen be pixka danetik hartu behar dugu, ez da, bai, saiatu apura limoi hartzen da. Etxerako apuntatzen dut, bai, biteli? Bai, ona. Gustatu zait. Oso ona. Ona, astelena golan hasten dugu, Bai. zelan bukatuko dugun jakiteko, bihar, EITB baten, izango gaz zuekin. Bitxu bat, agur. Agur.